when I was a little boy. At the age of 5. Kortsarioak normalean lapur eta erasoa eta erabiltzen ebala, baina beti kortzo patente baten eskutik, ez da? Hau da, errege batek emandako agiri baten eskutik. Orduan, gauza ilegalak egiten zituen, baina bere portura bueltatuz gero, eroi moduan edo hartzen ziren. Piratak ordea beti ziren asasinoak, beti ziren lapurrak eta edonor karrapatuta ere urkamendira edo kartzelara. Gurean ezagunenetarikoak bat Pelot litzateke, Hendaiarra, Zujigara Itxipi bai, lapurtarra oso famatua izan zen, Kampanario eta Juan Erauzo Donostiarrak adibidez. Kampanario hemen bertakoa da, Donostiakoa, kanpandegi, olen Kampanario kalekoa, segurazki, eta nahiko famatu izan zen, baina famatua berbada beste hainbeste bezala, baina bera nola, Frantziako erregearen kontra erasoa egin zuen eta Frantziako erregeak Madrideko, Kastelako erregearen kontrako nolabait adierazpen egin zuelako, horregatik da famatua eta dokumentuetan agertzen dena. Bilbon Juan Garai eta Larraondoko Pedro, pila bat izan ziren eta orduan batzuk aipatzearren horiek. Guk gehienetan daukagun irudia da pirata abentureroa, independentearena, batzuetan pikaro xamarra, eta ongi zalea edo, ezta? Eta ez hori normalean ezen horrela izaten, piratak maltzurrak ziren, bizitza gogorra zeukaten eta bizitza gogor horren arabera jokatzen zuten, hau da, gogortasunez eta maltzurkeriaz, ezta? Gertatzen dena da, irudi hori asko aldatu da, zinemaren eskutik batez ere, zinemak eskatzen duelako horrelako abenturero, ikusgarri bat, eta bestetik literatura romantikoak ere erru handia izan du, horrelako pertsonaiak landu dituelako ikuspegi idealizatu horretatik, ez da. Kortsarioen eta piraten, batez ere piraten itsasontzietan disiplina oso zorrotza izaten zen, armadakoetan baino zorrotzagoa, eta esaterako asasinoren bat edo aurkitzen bazuten itsasontzian, norbait egiltzen bazuen bere tripulazioko beste bat, egiten zuten hildakoarekin lotu, lepoz lepo eta itsasora bota biak. Lapurretan harrapatzen bazuten norbait, egiten zutena zen eskua mastan kutxilo batekin, aizto batekin sartu, eta hor euki bain bat denboratan, ez da. Arrantzan erabiltzen zirenak askotan, matxeta, aizkora txikia abordatzekoa, pikak, lantzak, sangraderak, erabiltzen zen asko baita arkabuza, mosketea, granada txiki batzuk erabiltzen ziren, nahiko moderna ematen du, baina ordutik erabiltzen ziren, hiltzeak edo untzak ere bai, lurrean botatzeko, oinetan sartzeko, askotan hortozik ibiltzen ziren abordatzerakoan eta bar, eta gero kainoia, jakina. Kainoiak aldatu zuen pixka bat guzti hori. Etan behar da, bidaia horietan, batez ere ternudara egiten ziren bidaia horietan, Euskalduna ondo prestatuta joaten zela, beste batzuekin konparatuta, bretoiak, portugaldarrak, holandarrak egoten zirenan, eta ez zeuden Euskaldunak bezain ondo prestatuta, eta Euskaldunak ondo arropa onak eramaten zituzten, janere ondo zamarra egiten zuten, eramaten zuten zagardoa, eskorbutuari aurre egiteko, erasotzen zuenak beti ez zituzten ondoratzen, gerraontzia bazan, oso ona bazan, komenigarria zan, zeureratzea, zeukartzea, eta merkataritza ontzia bazan, kontuan izan behar zan barruan zeukana, ez da? Edo dirua, edo janaria, edo dana dalak espeziak, edo dana dalako orduan, saiatzen ziren hori zaintzen eta beti ez ondoratzen itsasontzia. Oin, derrigorrizkoa bazan, ez zuten larregi pentsatzen ere. Hondarribin eta Donostian nabaritzen da, zergatik, muga ondoan dauden herria direlako.
eta muga ondokoak defenditu behar ziren, frantsesa betik erasoan zetozterako, eta momentu batean agertzen da Donostia eta Hondarribi merkataritzatik korsario mundura pasatzen direla eta korsario bilakatzen direla. Eta hor agertzen dira Arsu eta Zuzuarregi eta Beroiztarrak eta hori pirata edo korso mundu hori laguntzen, eta esan genezake baita ere populazio dena edo herri guztiak, Donostia eta Hondarribi batez ere korso munduan sartuta daudela. Urrea, zilarra, espeziak ere bai asko, eta euskaldunen kasuan egon zen garai bat makailagoa ere bai asko. Hemen egoten ziren Ibaizabal sarreran, itxaroten itxasontziak kanpotik zetozenei makailagoarekin erasotzeko eta makailago hori oztu eta bantze.